esan daiteke gune berdeen eta osasunean arteko harremana lau bide nagusiren bitartez ematen dela, bai? Lehenengoa litzateke arintzaena, ingurumen faktore negatiboak arintzen ditu, esan daiteke aire kutsadura, aire kutsadura mailak gutxitzen ditu, zarata ere gutxitzen du, eta aldi berean ere tenperatura erregulatzeko eta eztasuna erregulatzeko gaitenez beroaldiak gutxitzen ditu. Honek osasunean duen eragina arinduz. Beste bigarren bideo bat izango litzateke estresa eta atentzioa hobetzen dituela, bai? Hor daude bi teoria, Stress Reduction Theory eta Attention Reduction Restorative Theory, esatu dutenak atentzioaren hobetze bat ematen dela eta estresaren gutxitze bat ematen dela. Gero hirugarren bideoa legoke, gaitasunen garatzen aritzatekela, hor legokeela ariketa fisikoa egitera bultzatzen dela eta giza kohesioa bultzatzen dela. Eta azkenik laugarrena, sistema immunitate sistema hobetu egiten dela. Lehen esan bezala, gune bertara esposizioa edukitza edo etxebizitza inguruan gune naturalak edukitza onuragarria dira osasunarentzat eta noski emakume haurdunentzat ere. Izan daiteke etxebizitza inguruko aire kalitatea hobetzen delako, hori onuragarria da noski emakume haurdunarentzat, baita barrean daraman haurrarentzat ere. Zarata mailak ere gutxitzen dira eta badaude ikerketak ere aipatu dutenak onura kaltegarria dela zarata haurrarentzako. Baina ere gune berdek eskaintzen dute gune bat ariketa fisikoa egiteko eta ariketa fisiko hori egiteko aire kutsadura gabeko leku batean, hau da, espazio esango nuke osasuntsu edo seguru batean. Gainera, haurdunaldiak ekar ditzakeen estres momentu horiek ere arintzeko balio dezakete ere gune natural edo gune berde horiek. Ikerketan aztertuako aldagei dagokionez, batetik gune berdea ezaugarritzeko, lehenik eta behin parteideak georreferentziatzen genituen beraien etxebizitzetan, eta gero hortik aurrera, emakume haurdunei edo aurrei, kalkulatzen genien gune bertara esposizioa. Horretarako erabilitugu irudi satelitalak, adibidez NDVI indizea, eta gero kalkulatzen nuen ere etxebizitzatik ea bazuen gune berde bat 300 metrotara edo ze distantziara zuen edo gune berde hauek nolakoak ziren. Gero osasun aldagai dagokionez, emakume haurdunekin aur jaio berrien datuekin egin dugu lan, begiratu dugu aurraren jaiotze pisua, pisu hori bajua den ala ez, goiztiarraen, haurdunaldi asterako txikia, handia, eta holako aldagaiak begiratu ditu, eta bestetik aurrekin egin ditugun ikerketetan, atentzioa neurtu dugu. Eta atentzioa neurtu dugu ordenagailu froga ezberdinak eginez. Ikerketaren ondorioak, ikerketa berean bi zatitan banatu daiteke, gune berdek aur jaio berrien duen eragina eta gune berdek aurren atentzioan den eragina aztertu ditugu orduan. Jaio berrien emaitzetan duen eraginari dagokionez, ez dugu emaitza esanguratsurik ikusi, ez behintzat hipotesiarekin bat datorrena, ikusi egula gune bertara esposizio altua gaukitza, jaiotze pisuak jaitsi egiten duela. Eta hau kontrako hipotesia litzateke, baina hor badaukagu eztabaida bat horren inguruan, eta atentzioari dagokionez, ikusi dugula 11-13 urteko aurretan, etxebizitza inguruan gune berde maila altuagok izateak atentzioan hobekuntza dutela epe luzera. Orduan, emaitza nagusiena, argi ikusi dugun emaitza nagusiena hori litzateke. Gune berdek atentzioa betzen dutela 11-13 urtetan.